Power proiektua, bueno, guk munduko mediku, Nafarroako munduko medikuetatik sortu dugun proiektua da, eta, bueno, gazte, neska gazte afrondorengoekin lan egiteko proiektua da. Beraiek, 12 eta 22 urte bitarteko neskak dira, Black Power taldekoak. Ikusi dugu, ba, beraiek aktivismoa lantzeko, formakuntza bereziak behar zituztela, ez? Horregatik urte honetan, bueno, jasotzen ari dira formakuntza bat antirrazismoan, eta baita ere, pues, urte honetan, sexu eta ugalketa eskubideetan prestakuntza bat ere jasoko dute. Prestakuntza hauek intensiboak dira, hiru egunetan zehar, eta horrela, pues, bueno, haien diskurtsoa, pues, ez diskurtsoei gehitu egingo diegu pues, pizkabet informazioa, beraiek galderei erantzuteko orduan, beraiek pues, tresnak izatea, ba, erantzuna izateko. Baita ere jardunaldi bat egingo dugu, bueno, ja informatiko dizuegu, baina jardunaldi honetan hitz egingo dugu, ba hori, gazte migranteei buruz, gazte migrante edo migrante ondorengoak. Hirugarren urtean, a ber, gure objektiboa da beraiek beren kabuz, bere asoziazioa, asoziazioarekin jarraitzea. Leku hau, osea, bueno, asoziazio hau, referentzia bat izatea beste gazteentzat, bale? Eta horrela, osea, guk egongo gara hor beti, baina beraiek pues, bere kabuz ere jarduerak egitea eta espazio hori osatzea. Black Power, Flor de Afrikaren emakumeen neskak dira. Beraiek, bueno, pues, formakuntzak jaso dituzte pasaden urteetan, bereziki mutilazio genitalari buruzkoak, eta baita sexu ugalketa eta sexu indarkerari buruzko formakuntzak jaso egin dituzte, baina puntu batean beraiek ikusi dute, ba, kanpora ateratzean, osea, Black Power osatzean, leku askotatik deitu egin dietela. Baina beraiek ez dituzte oraindik esperientzia eta formakuntza bereziak galdera hauei aurre egiteko. Orduan, pues urduri jartzen dira edo ez dakite nola erantzun, ez? Orduan oso garrantzitsua da beraiek, bereziki, leku seguru eta pribatu batean bere buruak ikustea azalpena hauei buruzko erreflexioak egiteko, gero formakuntza berezia hori bezala, formakuntza zer da hau, garrantzitsua da, beraiek haien eskubideak ezagutzea, defendatzeko, ere proiektu honekin zaindu nahi dugu haien irudia.